gaur hemen dakago ari dira egiten txabolo baten ez, kartzelako txabolo baten replika, eta badaukagu ere gero menutale gero bat. Gaurko egunan helburua da, bada, nolabait ez, gurekin aste nagusia bizi ezin izan duten hoien egunerokoa ezagutza da ez, Frantzia eta Espainiako hartzeetan dauden piraten eguneroko bizitza hori ezagutza. Hortan, hemen izango dugun datua txabolo bat, euren bizileku hori ezagutzeko, eta gero menutale geroa, bueno ez, egun batez dastatzeko ere eurak gartzela barruan egunero dastatzen dituzten gutizia horiek edo. Ba, bueno, txaboloa baditu 4-5 metro karratu eskaz, ez? Eta horrekin nahi dugu irudikatu, ba, bueno, gu geu barruan sartuta sentitzea eurek ez urte luzez bizi duten horiek. Sergio García presoia egon ez mota honetako siga batean eta esan da dut dagoela berdin, bai tamaina eta bai gauza guztia. Gaur egun egiten diren Espainian espetxe berri guztia, eta bat egitu da, egiten dute gaur eguna atrokeru nahi izateko. Eta edo zein espetxe berriak egitzen badute, berdin egitzen badin badute, hemen zubietan izango da, ziega izango da, oso antzekoa edo berdin. Falta zaio gauza garra da, hemen beste goe bat, hemen joan gaitzateke litera bat, baina teorian eginda daude persona batentzako beraz, eta berez baldin badago isolamenduan bagarri daukar goe bat. Hemen ikusten duzuenez, jartzen zaio guk ditzen dugu zeueta, eta ben, nola gura, atatzen da presio gutxiz, ba, hona ematen badiozu, eta lotzen dugu atatzea txorroa gure buru baina. Eta hemen igual jartzen zaio beste bat, bueno, momentu batean hemen ere jartzen da beste bat, garbitu da izateko, abeste truko bat zuan, hemen ez dugu dain, garbitu da izateko arropata, egiten dugu hemen apaino bat, eta ura guna nortzen da, eta hemen dago kubo bat, eta garbitzen duzu. Baina, bueno, funtsian dago berdin.